Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Bestak herritik eta herriarentzat direla erran dugu maiz. Eta horregatik xarrenekin ezin gara atzendu. Hortaz orain, Zarretxera Gazi, Berako Zarretxera, han ere giro polite patzeko, txarangak lagundurik. Ea zer kontatzen diguten bertako xarrek eta ea baten bat dantzara animatzen den. Eta berara etorri gara, baino baztandarrak bertzeik ez dago. Zure izena? Ba, Juan. Eta zer moduz hemen, gustora zaude? Ungi, aizungi. Berako bestetako goguekin edo nola? Bai. Eta lehenengo urtea da hemen zaudela edo nola? Ez, badu ja bi uste zeurik, hemen haula. Eta giruak hartzen dute txarangakoek ez dela? Bai, bai. Zuri gustatzen zaizu besta eta dantzan ibiltzea eta? Bai, bai. Eta ze gustatzen zaizu gehien, ze musika estilo? Bueno, musikak badire tipo uzitakoak. Eta balsak eta gustatzen zaizkizu rantxerak? Rantxerak ere bai. Bai, ez dala. Eta zer dira hobia, berako bestak edo zigekoak? Berakoak. Berakoak hobiak? Bai, bai, bai. Ba, giro gehiagota. Ba, giro gaixo eta jindiare gehiago eta hola. Ederki, orden, bueno, gaur ospatuko duzu bestak ongi, eta dantza pixketere bai? Dantza pixketere? Ez, dantzan, sartu gara. Zate dantzan aitzeko. Bueno, aitu bederen eta kantatu pixket bai ez da? Bai, bai, bai. Ederki, bueno, ba, mila esker eta egonen gara bai? Bai, justo, bai.
Ze giro polite batzen duten txarangakoek. Gu antxe egon gara, xarrenekin dantzan. Eta gu ez garen ez dantzari profesionalak erabaki dugu Berako plazara torri eta bertan guztia gaur aurrezko dantzatuko duten hoiei. Beraz, ea zerakusten dakuten, gu gogotsu gaude.
Eta dantzariekin elkartu gara berriz ere goizen edukitugu batzuk eta atxaldian bertze batzuk. Eta hemen haietako bat, Arantxa, zer modu? Ongi, emoziokin eguna. Gaur egun berexea zuendako, ez da? Goizin dantzatu dugu eta guain ere hasike bai. Eta esplikai guzu pixken, noiz egiten duzuzuk dantza hau plazan? Nola noiz? Noiztik? Aurten da bigarren urtea egiten dutela. Eta berexea da zuretako dantza huitia? Kriston ilusioa eta errantzi gutenin ja egiten agenula. Eta gainera seguzki helduen urtin izanen naiz ni kapitana, hasike. Orduan kapitana izateak ere badu kriston garrantzia hemen. Bai. Eta esplikai guzu nola funtzionatzen du dantza honek, honek gero ez da bakarrik dantza, gero baduzu zerbait gehiago, beran egiten duzu de todo. Bai. Gelditzen gara lautertan dola berentzeko, neska kapitanan itxin, neska guzik eta bi mutiko kapitanak. Eta gero, tortzen gara hona dantzatzera, eta gero guain poteo ostatu guzitatik. Eta goizin, azkena aietzen dena hona dantzatzera makildantzak, pagatzen du lehenbizko txampana. Ara, ordu badago zigorra mantxoa llegatzen denan. Hoi bastan ere aplikatu barko ginuen, inpuntuala garela ere, eta gero afari egiten duzu ez dala? Bai. Kontatu pixket, ez da? Bakoitzak bere bikotikin eta neskan familiakin neskan itxin egiten du afaria. Eta mutilak zer ematen dio? Postria, tarta. Eta gaina egiten du gordetu, ez da? Gorde bara du mutilak neskan itxin eta neskak aurkitu bara du. Eta zuri lehen urtean non gordetu zatzuten? Egiaren ez naiz oroitzen, labin dola uste dut. Gaina ez zintzen eritxin, hasik. Ezakit, labin uste dut. Bueno, orduan gaur pozik, ja bukatu da, gaina jende pila bat hurbildu da, eta gero besta pixkot, ez dala? Bai, gaur dantzarin eguna. Ederki, bueno, gozatu eta ikusiko gara gero dantza. Vale, eskerrik asko. Bera, Arantxa. Neska eta mutiko aitzen dire dantzan, eta gero eta mutiko gutiago balin badaude ere, badaude mutiko dantzariek, eta bietako bat hemen, Jerai, zer moduz Jerai? Ongi, hasian nervioso minio, gero hasi gara soltatzen eta aurrezko dantzatzen eta, ongi. Eta lehenen urtia da dantzatzen duzuna? Lehen urtea hasi nintzen. Eta zer moduz da esperientzia, konta iguzu? Hasten da hori kapitanak, lehenbizko kapitanan itxin neskana merendua, gero plazara torri, hemen dantzatu eta gero poteo eta gero gauin afaria, neskan itxin. Eta zuek eramate duzu eta harta, ez dala? Bai. Eta zuki erosi duzu? Ez, hori gero gauin iten da. Baina zuk erosi duzu tarta edo oinik edo amak erosi du? Eta amak ustez. Eta badakizu ja non altxatu behar diozun aurten tarta edo ez dakizu oinik? Ez, oainik ez. Horren sorpresa, eta nervioso zaude neskan etxera joateko edo nola? Ez. Konfiantzazkoa da orduan? Bai. Eta gero moskor reharrak hartuko duzu ez dala? Hori bai. Ederki, bueno, ongi pasa, disfrutatu gaurko egunaz eta dantzatu urte luzez. Bale, eskerrik asko. Ze dantzari finpila arpatutuzten beran, eta horietako bi hemen zuen izena? Josu. Eta zuria? Mikel. Bueno, zenbagarren urtea da zuria dantzatzen duzu? Bigarrena eta lehenbizkoa kapitaina bezala. Jo, orduan lehenen urtea potente, ez? Aurten kapitan? Bai. Eta ze sentsazioa kapitan izatea? Responsabilidade handia duzula. Zure ganta, baina ongi akautu dut eta nahiko gustura egondu naiz. Eta zer dein behar du kapitan batek? Taldia azkenen dirigitu, zuzendu eta, horrezkoa egin azkenin. Alik eta beren dantzatu ez da? Bai. Eta zuri tokatu zaizu Mikel egunen batez kapitaina izatea? Bai, lehenko urtein izan zen ere lehenko urtea eta tokatu zitzaidan kapitana izatea. Eta zure esperientzia? Agitzona izan zen, ja ez nun inoiz dantzatu, beti ikusten nion anaiari dantzatzen eta idurizen zidan agiz polita. Eta beharrez goitu ziguten aurrezkoa dantzatzeko eta errantzaten, nahi duzu kapitana izan? Neri igual zait, eta paratu zaten eta eski ongi, agiz gustora. Eta zein da eguneko momentu politena zuretako? Dantzatzen ari zaren momentua mundu guztiak ikusten ari dezunin, ari diozula parejari aurrezkoa dantzatzen. Hori berexiena, ez dala? Eta zuretako? Sensazioa? Zein da, zuretako eguneko momentu politena? Gaur, atxaldia. Eta gero afari egiten duzu ez da? Bai, joten gara gure parejaren txera eta anafaltzen dugu. Eta horrek ez dizu lotxa pixkot ematen edola? Ez, azkenin nik erabiten dut bizitza guztia gure txokoa dantzataldean eta lotxa dantzatzen ez dut bat ere ez. Orduan lagunak zarete eta ederki moldatzen zate denak ez da? Bai. Orduan badauzu zuen taldia ina eta bada giro berexi ez da? Bai. Orduan animatzen duzu hemengo dantzari guztiak eta berako gazte guztiak dantza segitzera?
Bai, gero baita ere ikusi beharra da, beraiek nahi duten, ze gaur egun haunitz ez da animatzen, lotxangatik eta horrela, eta bada jendia puntzen dena. Nik erratut jendea puntzia, azkenin hau herriko gauz bat dela, eta hau mantendu behar dela. Eta, jendea puntzia. Alik eta gehien asko zobez. Bai. Ederki, ongi pasa gaurko eguna, afari ederra eduki, errandiate tarta gorde barra duzuela, badakizoian on gorde? Oinikan ez horrein ongi minio, ikuskut. Ongi gordia gonen da, ez dala? Lehenengo itxia begitu eta non guztien dugun, igual kotxazpegin agertzen da. Ederki, ongi pasa eta mil esker, bai? Eskerrik asko. Gero arte bikote. Venga, ongi pasa. Agur. Dantzariak usitugu eta hemen daude bandakoak pres guri alaitzeko beren musika eta doinuekin. Beraz, entzun ditzagun haien kantak eta ea zuek ere guek bezain bertzea alaitzen zaten.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.